egin edo mediku tratamendua jasotzeko. Madrilera, Bartzelonara, Valentziara, hau gutxi balitz kostatzen hau guztiak kostatzen laguntzeko ere balioko du jaialdiak. Urrengo hiru hilabetetan esaterako hiru hilabetera joan beharko du. Hau ez da arrazoi hori batik antolatu dugun lehen jaialdia. Eta ez da ere ez da azkena izan. Hala ere espero dugu horren da guztiak konpontzen digan dagoela ospatzeko izatea. Esperantzak kanu nahi dugu. Bera isotasuna ikertzeari utzi baitiote. Egun, Markelenak ez du sendabideari, baina ez dugu etxiko. Ez dugu sinisten, amarteko hume bat entzak, ez dagoela itxaropenak. Eta itxaropenak berrokatzeko presio. Estipizuei presio eginez, eta erazoan kaleratu. Markelek, zire farra egiten jarra egiten. Eskatzen dugu, eta udalak bere bizi baldintzak duinak izan daitezela berma dezala. Guztion laguntza behar dugu honetan. Hori guztiagatik eskerrak eman nahi dizkizuegu, musika taldeei gaurko egunean gurekin egoteagatik. Baita etortzerik izan ez, baina borondatea erakutsi duten horiei. Ebolgabitza ondo! Y mi es que mi busco un ritual ¡La guaza, un rey, la guaza! Yeah.
Thank you.